Bilbon nengoela arte derrak ikasten, topatu neban Kukutxa gaztetxean egiten zutela ba, zirku klaseak, akrobazia eta zirku klaseak eta. Eta orduan ba, joan nintzen probatzen. Eta orduan ba, bueno, gorputzarekin ba, zeo zer egin nuen aurretik, baina claro, zirko aurkitu eta ba, batean zen ba, askoz divertiagarriagoa, asko erronka gehiago ematen zuna, eta bueno, izan zen arte derrak bukatu, lanean ibili nintzen urte bat, irakasle modun, baina txarto, gaizki pagata, ez daki zer, eta ja hasi nintzen lehenengo numeroa probatzen egiten, antzesten, eta esan duen, bueno, ba, utziko dute irakasle lana eta jarriko naz zirkoan probatzen, aber, lan egiten. Krisi erdia nolan, eta bueno, ba, ez dakar ez goneukan. Ez ergaltzeko ez, ba, horra hasi nintzen. Hasieran ba hasiera poliki joan zen gauza eta ba, pixkanaka ba, bere ikasten, ze berez ez dute zirku eskolarik egin, beraz pixkanaka joan nintzen ba Madrilera joaten egiten kurtsoak edo Bartzelonara edo ba, bilatzen formakuntza profesional bat, ez? Hemen Bilbon ba bazen ba, formakuntza amateur edo nire barruan ilzorian dagoen argi bat bezala, esperantza sortu sinesgaitza eta zaintza gabe argitzen bezala. Agian atzera jo genezak, nire sakida konbentzitu, eta azkenik hau azlea horretzea. Esperantza sortu eta egia esan, eta zergatik. Nire bakarkako proiektuarekin hasi nintzen. Eta hortik aurrera ba ja ba pixkat bizitza baldintzak hobetzen saiatzen gero ta gehiago, ez? Edo mintzate lana bai edukitzea lana, baina ez ba naiz eta bizitza umila izan, baina lasai bizi eta liburua ba pixkat kasualidades edo agertu zen. Ze esan behar nuen testu bat euskeraz, ba, ni testua ez neban landu ba, antzesteko esateko edo. Eta orduan ba pentsatzen neban, bueno, ba, gian eukiko dut paper bat edo liburu bat, eta momenturen baten ba, egiten dut nire numeroa, eta ateratzen dut, eta irakurtzen dut, eta
apiskatolan, ez? Eta garai hartan laguntzen zebilen lagun bat numeraren sorkuntzan eta ba, bien artean esan genuen, bueno, a ber, liburu bat, agertu esan liburua, eta pentsatzen genuen, bueno, ba, zergaitik ez liburu hori denbora guztian eukitzean irekin, eta liburuak ematen digun aukera guzti horiek ba, aprobetsatu, ez? Pirineos de Zirko deitzen den proiektu baten sartu nintzen, horri esker ba, zirkuito baten sartu nintzen, eta gonintzen antzesten Frantzian, bai Katalunian, bai Euskal Herrian edo. Ba, betidanik izan nuen buruan nahaztea ba, nire bizitzan hain garrantzitsu izan diren pintura eta zirkoa, ez? Eta, bueno, ba, hor neukan gordeta kajoi baten, eta orain ba, sorkuntza berri bat egiteko momentua heldu zanean, ba, hartu neban, eta, bueno, ba, musikare naiz eta profesionalki ez erabili, baina beti ba, nire intimidadian edo izan dudan gauza izan da, ez? Zirkoa eta pintura nahaztu, eta horre pare bat ideia atara ziren, oinekin margotu, zenbat aukera zeuzkan pinturak ba, bere plastizidadia eta koloreak, eta ez, eszenan ze gauza berri bat zan, gauza arraroa ere, baina bueno. Ba, uste dut, nire tresnarik baliotsuena zirkoa dela. Ze zirkoan gaur egun posible da gauz guzti hauek batu, ez? Bai pintura, bai abestea, bai dantza, bai antzerkia eta dana. Ba, tresna bakar bat aukeratu beharko banu, aukeratuko nuke nire gorputza. Baina nire gorputza hizkuntza bisuala bezala. Gorputzaren bidez espresatzeko tresna edo gaitasun hori. Niretzako kultura da bizitzeko behar dugun oinarrizko gauza bat. Behar dugu airea, behar dugu argia, behar dugu elikagaia, baina baita kultura. Beste elikadura mota bada, ez? Gure arimarentzat edo gure eta oso garrantzizkoa dela uste dut, ze da pixkat ba orokorrean bai tradizioak, baina baita gaur eguneko gauzak erreflejatzen dituenak, ez? Ba, kulturaren hainbeste formetan. Baina ba, uste dut laguntzen digula ulertzen pixkat hobeto errealitatea edo ba, bakoitzak badaukala bere era errealitate hori erakusteko. Eta baita beste aldetik ba
irudimena garatzeko eta baita errealitate honetatik ataratzeko, ez?